Egunon guztioi, Elibixabete Perez gaztelu naiz, oraintxe Deustuko Unibertsitateko Euskal Gaien Institutuko zuzendari lanetan nabil, eta, gauza guztien gainetik, esango nuke ikertzailea eta irakaslia naizela, eta oraintxe, euskeraz eskolan, etxean ikasten ez duten euskaldunen gaia, ikergaia ere badenezkeo, pentsatzen genuen euskaraldian ere bere leku eduki behartzuela gai honek batipat lotuta, hiztun euskaldun horiek sortzaileak baldin badira, ez da, hau da, hizkuntza horretan, etxean ikasi ez duten hizkuntza horretan, baina gero garatu duten hizkuntza horretaz baliatuta, sormena lantzen baldin badute. Ez diete denbora hastiak kendu nahi, baina bai eskerrak eman, gure gonbita, hasieratik gogo honez onartu zuten, Miren Artetxeri, Ana Moralesi, Xabi Paiari eta Patxi Ugarte Zaldierori. Uste dute denontzat interesgarriena protagonistei entzutea dela, eta nik erakundearen ordezkari moduan agurtzearekin uste dute botetzen dudala nire lana. Ez dakit nor dagoen beste aldean, ez dakit zenba jende, ez dakit ikaslea bakarrik, ez dakit bestela ere, edozein moduz deno jakin dezagun hau grabatzen ari da, saio hau grabatzen ari da, eta modu egingo dugu gaur ezin jarraitu izan dutenak aurrerago ere eskura eukializateko eta seguru partaiden ekarri interesgarrienekin gozatzeko. Eta besterik gabe, Miren Artetxe, inguruko koordinatzaile, moderatzaileari emango diot hitza. Eskerrik asko, eta zorte hon. Eskerrik asko, Elixabete, eskerrik asko Txabiri ere, eta Deustuko Euskaldikoei, eta eskerrik asko parte hartzaileei ere. Nik uste kamera pizteko moduan zaudetela, Ana Morales itzultzaile, interprete eta podcast gila, Patxi Ugarte ilustratzaile eta komiki gila, eta Xabi Paia bertsolari, sortzaile eta kultur kudeatzailea. Ni moderatzaile lanetan ibiliko naiz, eta hasi aurretik aurkezpen galdera pare bat egineko nizkizueke. Eta lehenengoa, izango litzateke zein den zuen harremana gaur egunen euskararekiko eta beste hizkuntzekiko, noiz hasi zen zuen euskararekiko harremana, eta ia garapenik izan ote duen, edo hori izango litzateke lehenengo galdera, nahi duenak hasita. Ni hasiko naiz. Ez aizki gustatzen, irrati gizona naizenez, ez aizki gustatzen isilune segundu hauek. Labur bilduz, nire amaren erabakiz ikastolan sartu ninduten, eta hortik datorkit, euskararen grina, esan dezakegu. Noski, ibilbidea ez da beti iguala izan, ikastolan jasotzen nuen, modu inkorziente batean gainera, eta gero ikastolatik atean nintzenean, bizizan nuen halako urte batzuk, ez nintzela oso euskalduna egia zen. Eta gero batian kontzientzia hartu nuen, eta geroztik oso esango nuke mega euskalduna bihurtu naiz. Hori izan da labur bilduz nire ibilbidea. Nik jarraituko dut. Ni familiar bandun batean sortu nintzen, eta neukan euskararekiko harreman afektibo urrun bat, amuma bat euskaldun auki nuelako, baina gure familia gertukoan inok ez zuen euskararek egiten, eta inok ez zeukan harremanik euskal kulturarekin bat ere. Eta orduan, demostratzeko publizidadeak zeuzetako balio dagoela lurra pixkatu ongarriztuta baldin badago, 13 urte edo nituela, egun baten gure etxeko buzoian folleto bat sartu zuten, jartzen zuen ikurrina batekin eta ipintzen zuen. Se llama Euskadi, aprende euskera. Eta orduan, ez dakit, asko eragin zidan folletorrek,
Eta sasoi beretsuan, irakurri nuen, liburu behar bada, barregarria da, baina sasoi beretsuan irakurri nuen, Navarro Villosadaren Amaia los Vascos en el siglo VIII, eta, hori be, alkuila handia izan zen niretzako, eta sentitu nuen zerbatekin behar nuela, eta gero eta interes handiagoa piztu zitzaidan, gure amama hila zegoena ordurako, amama horrekiko lotura berreskuratzeko, eta orduan hasi nintzen euskara ikasten, hasikeran bakarka metodarekin nire kabuz, eta gero irakasle partikular batekin, eta gero artekarrera, hizkuntza eskolan urteren bat, euskaltegian eta holan, eta horrela euskaldun nintzen. Eta gero, patxere moduan, igual, super euskaldun edo mega euskalduna bihurtu nintzen, ze, gero jarretu nuen euskal filosofia ikasten eta holan, eta hizkuntzarekiko harremana, euskararekikoa afektiboa hasieratik, motivazio handiarekin, baina gero lan hizkuntza eta familia hizkuntza, lagunarteko hizkuntzan ikuste dut bete dituela nire bizitzako eremu guztiak. Eta beste hizkuntzekikoa, nire beste hizkuntza batzuk baditut, gaztelania dako, eta oraindik hizkuntza afektiboa jakina, lan hizkuntzare bai, eta gero, besteak inglesa eta frantsesa lan hizkuntza eta igual entretenimendu hizkuntza gehien bat produktuak kulturala konsumitzeko eta informazioa konsumitzeko. Bueno, ni baino naiz falta, eta nire kasuan nik esango nuke gogoan dudanetik behintzat euskara presente egon dela nire bizitzan, baina Patxi Salabururi irakurri didan moduan agian hizkuntza funikular bezala, ez veikular bezala. Niretzat egia da bizitzako une gogoangarriak umetan gaztelania oroitzen ditut bereziki, eta baina bai, ume zain euskalduna izan genuen, ikastolara euskaraz joan, eta beraz euskara oso txikitatik presente egon da, baina nik esango nuke euskararako benetako jauzia emateko bertsolaritza izan zela nire gantxoa. Bertsolari izan nahi nuela edo izateko alegina egingo nuela ez dakit kontzienteki hartu nuen, ez dakit hori hartzen den ere, eta alde horretatik aitortu behar dut ilusio puntu bat egiten didala Miren Artetxe izatea hemen gaur, Mirenekin topo egin nuelako umetan, oso umetan Euskal Herriko txapelketara lehenengo aldiz heldu nintzenean Miren ere antzegoen, are txikiago bera, eta oso kasualidade polita izan da berriz ere hemen topo egitea. Orduan esango nuke ni bertsolaritzak engantzatu ninduela, eta duela gutxi berrian esaten nuen bezala, bertsolari bat ez da mega euskalduna, da hori baino gehiago. Bertsolari izatera atrebitzen denak izan behar du, euskaldun zarren gainetik hizkuntzaren mende erabateko tolesgarritasun bilatuko duena, eta horrek eraman ninduen agian bertsolaritzaren obsesioak eraman ninduen hizkuntzaren obsesiora. Eta beste hizkuntza batzuk ere ezagutu eta bar, nik kasu horretan Anaren ibilbide profesional antzekoa egin nuen bolada batean, itzulpengintza ikasitakoa naiz eta gerora kulturkudeaketara jauzi egin. Orduan hor egon zen, eta gaur egun esango nuke hori bai, inoiz baino euskaldunagoa naizela hori kuantifikatu edo neur badaiteke bi parametrotan nagusiki euskaraz bizi naizelako, ehuneko izugarria handi batean, eta nire erabakiguneetan euskaraz bizi naizelako erabat. Etxean, adibidez, duela 10-20 urte sinestuko enukeena, gaur egun etxean eunekoen euskaraz bizi naiz. Jarraitzen dut amarekin gaztelaniaz jakina, baina nire etxean, nire bikotekide eta alabarekin euskara da hizkuntza nagusi, eta alde horretatik, pozgarria edo behintzat bai sentitzen dut, ez dakit Anaren ikuspegi romantiko beretik, baina ekarpen txikitxo bat egin dudala bai behintzat bide horretan, bai, nire aurreko belaunaldiak etzekien euskaraz, nik barneratu dut, eta aurrengoa sortu den unetik euskalduntzar pedigri etiketa zoragarri horrekin ibiliko da kalean. Gerki. Niri ere ilusio egiten dite, Xabi. Esan barra batena den nik saio hartan ez nuela ia errimatu ere egin, eta zu Mikrora ere, heltzeko ere nahiko lan, txikia zinen eta. Xabik aipatu du bere sortzailetasunarekin harremana, behar bada labur, asko ezagutuko zaituztete, baina behar bada bai Patxik eta Anak ere, zuen sortzailetasunarekin ze harreman edo nola hasi zineten edo bat marrazten, bestea literatura eremuan eta itzulpenean eta Xerezade podcastean.
Ez dakit labur nahi duzu aipatu nondik ari zareten hizketan zentzu horretan. Ez dakit, egia esan nire kasuan ez da oso kontziente izan. Bueno, bai, kontzientzia momentu bat egon zen, benetan euskalduna nintzela eta euskalduna nahi izan nuela eta euskaraz sortu nahi nuela konturatu nintzenean. Edo erabaki nuenean, izan zen erabaki politiko bat esango zen gaur egun. Baina nik ez dut segulan izan, nahi dut edo idazlea izan, edo nahi dut komikiak egin, edo nahi dut irrati gizona, plaza gizona esaten den bezala, ezta? Irrati gizona izan, ez dut hori sekulan argi izan. Kontua da egin dudala beti irratia, komikia, literatura, gauza kontatu, ez? Dozein formatutan. Eta gazteleraz hasi nintzen, noski. Gazteleraz hasi nintzen, zen ja ikastola utzita, instituto garaian, nire ingurua zen erabat erdalduna. Eta euskaldunek ere erdaraz egiten zidaten. Ikastolatik ateratakoek ere erdaraz egiten zuten. Eta momentu batian hor ja hartu nuen kontzientzia, nigan oso arraroa da, zen hartu nuen kontzientzia beste etnia, beste kultura batzuk nola zeuden irakurtzen, esate batako Ipar-Amerikako indioak irakurtzen nola beraien hizkuntza galdu zutela askok, eta ni, bueno, horrekin flipatzen nuen, ez? Baina benetan herri batek galdu dezake bere hizkuntza. Eta bai, hala da. Eta momentu horretan hor bihurtu nintzen ni euskalduna, esan nuenean, bueno, negatik ez da izango. Osea, dakidana, transmititu nahi dut, kontatu nahi ditudan gauza, kontatuko ditut euskaraz. Eta horre eman nion bueltan. Eta bapatian euskaldun dut nintzen. Benetan izan zela, egun batetik bestera, Ja. Pentsatzen dut izango zirela hilabeteak. Baina nire memorian ematen du izan zela minutu bateko aldartea, bakizu? Oain gaztelaz egiten dut dena eta oain egiten dut dena euskara. Eta hortik, esate dizut, baina euskaldun nintzenean, benetan euskalduna hasi nintzen dena kontatzek euskaraz. Eta bai irratian, bai literaturan, bai komikian, eta dena egin du bere bidea, besterik gabe, hoen arte. Izena ere aldatu zenuen, ez? Irakurri dizut hasieran Caballo bezala sinatzen zenuela, eta hortik Zaldieroara pasatzen jala, ez? Ordu erdi horretan. Bai, Caballo loko, gaina ni, gaztean nintzen, eta egiten ditun grafitiak kalean eta hola. Eta Caballo loko izenarekin egiten ditun grafitiak, bai. Eta gero bihurtu nintzen Zaldieroa, bai. Zaldieroa, tatxatuta, orain. Ez, tatxatu nuen, Euskaltzaindiak erabaki duelako ez dela Zaldieroa, dela Zaldiero. Bai. Eta orduan tatxatu nuen, hori, baina Twitterren batek zan zen, izen artistikoa denez, jarri dezakezu edo zen gauza. Osea, ez duzu zerta jarri behar Euskaltzaindiak esaten duena. Eta esan nuen, arrazoi hau zu. Eta berreskuratu dut hori. Nago, Euskaltzaindiatik kanpo nago, eta bueno. Zuzara, antonomazia, Zaldieroa. Ana, zure kasuan nahi zoipatu pixko bat nola zeharreman izan duzun sortzailetasunarekin, edo? Nik uste dut, karrera ikasten batera, Euskal Filologian, hasi nintzela lehen da bizi, nire bizitza lehenengo aldiz, eskolako lanak eta goi mailako hezkuntzako lanak euskaraz egiten, idazten. Hori niretzako sekulako jauzia izan zen. Nik gogoratzen ez, unibertsitateko lehenengo hilabeteetan buruko minarekin eten nintzela etxera. Izan zen murgilketa erabatekoa. Denbora guztia, gainera, ez dakit nolako egongo diren gauzak orain, baina nik deustun ikasi nagoenean, Euskal Filologian mundu guztiak euskaraz egiten zuen. Gerora jakin dut, behar gauzak ez dira horrela, behintzat filologia guztietan. Baina nik ikasi nuen sasoian,
mundu guztiak egiten zuen euskaraz, bentsa ezina zer inoke euskaraz ez egitea klasean, orduan, etengabe zen irakasleak, ikaskidek, liburuak, eta batez ere, ze bibliografia guztia zegoen euskaraz, hori holan da. Baina, norberak aurkeztu bazituen lanak euskaraz, eta aurkezpenak eta lan, gardan, hori izan zen nire, lehenbiziko sorkuntza, ez? Eskolako lanak euskaraz egitea. Baina egia da, nik lehendik instituto garaitik idazten nuela, ez da, gustatzen zitzaidan literatura lantzea, nire lantxoak, nire ipuinak idazteatan eta gaztelaniaz egiten duela hori. Orduan hori bai izan zera sartu kontziente bat, alde batetik horretarako prestatu ninduen nire etapa berri horrek, ez da, esaten ziz, eskakizun berri horrek, ez, euskaraz idatzi behar dituzu zuelanak, baina erabaki kontziente izan zen, nire gauzak ere, nire literatur gauzak ere euskaraz idatzi behar ditut. Erabaki duen bezala, nire agenda pertsonaleko oharrak ere euskaraz izan behar dira. Eta hori sekulako, ez dakit, igual horretaz ez dut inoiz hitz egiten entzun, baina gustatuko litzateke besteekin ere konpartitzea, niretzako mugarri bat izan zen, agenda pertsonaleko oharrak eta telefonoa ze hizkuntzatan hartu. Ze momentu oso intimoa da zure agendako oharrak idazten dituzun hori. Zuretzako baino ez dira, ez da? Eta orduan, supermerkatuko zerrenda, edo ondori ditu behar dizun, edo gogoratzeko idazte dituzun gauzak, ez? Zuk beste inok ikusiko dituenak, eta zuretzako alik eta erosoen izan behar direnak. Baina kasu hortan, esportzu estra bat eskatzen dutenak inertzagatik beragatik. Esan nahi dut, ogia ez da zaila idazteko, ez? Ez da, berez daukan konplekazioagatik, baizik eta eskatzen duen ohitura aldaketagatik. Eta telefonoa euskaraz hartzen hastearena. Nahiz eta jakin nire bizitza momentu honetan deien 90% gaztelaniaz izango ziela. Osa nire betiko lagunek jarretuko zuten deitzen, eta hori, jendearen aurrean zen, alako batean mozorrotuta gertzea bezala. Edo adarra jotzen. Edo, zertan zabiltza, zergatik iten dozu hori. Nik antzematen nuen erreakzio hori nire inguruan, nire familia. Osa, zergatik esaten dozu bai esan, ez? Baina, orduan hasi nintzen, baita ere literatu saiotxo horiek euskaraz egiten, alekin global horren barruan, eta gero natural dago. Zan nahi dut, idazten murgildu ala, gero eta erresago ateratzen zen, hori horrela egitea, eta ja nire karrera profesionala euskaratik egitean, hori gero eta naturalagoa, eta zer esanik ez, orain ja ez dut planteatu ere egiten hori ez, baina podcasta ere euskaraz sortu genuen pentsa ezin ezitzelarako bestela. Ja, duzera, momentu horretaraz, zure bilakabidean, non harrigarri esango litzateken gaztelania sortu izan genuen podcast hori. Ez dakit galdu nahi zen, baina erantzun dioan galderari. Bai, eta hemen izenburua hiztun berri sortzaileak da, ez? Eta hiztun berri kontzeptuari buruz nahiko nizkizioke pare bat galdera egin. Aldez aurretik esan dezagun, hiztun berri edo hiztuntzar kontzeptuak berez esentzialistak direla, alegia ezin da kontzeptu horien arabera batetik bestera pasa. Etxean ikasi duzu, edo ez duzu ikasi etxean, etxetik kanpo, beraz, horiek inamobileak bezala dira. Nahiz eta egon daitezken hiztunak kategorizatzeko hainbat irizpide, gaitasunaren arabera, erabileraren arabera, atxikimentuaren arabera, eta bat. Baina, teknikoki beraz esan dezagun, kategoria horietan hiztun berriak zaretela 3, baina noski, hiztun berri adina, hiztun motak daude, hiztunak dauden adina. Eta orduan nahiko nizueke galdetu zuei, ea, emakumei buruz edo arrazari buruz diren podcastetan galdetzen da, ez? Noiz konturatu zinen zu emakumea zinela edo noiz konturatu zinen zu beltza zinela, ez dakit konparagarria den, baina noiz egin zitzaizuen zuei presente noiz izan zenuten hiztun berriarena, behar bada batzuentzat evidentzia batzen eta bestentzatez, eta zenbateraino definitzen zaituzte hiztun berritasun horrek zuek zuen euskalduntasunean edo izaeran edo dena delakoan. Alegia, galdera oso abstraktua denez, erantzun nahi duzuena. Egia esan, nik esango nuke nahiko presente dudala eta txoke mental izugarria izan zen bertsolaritzara jauzi egitea. Azken batean, ni bertxotara animatu nintzen San Nikolas ikastolako bertso eskolan,
Fredi nagusiki bidea egin zuelako, eta gu umetan izaten ginen Fredi nora niara. Uste dut, beisbola eta futbola kenduta, eta biolina eta flauta trabezera, gainerako gauza guztietan biok egin ditugula antzeko edo gauza berdintsuak. Nik uste dut amak kotxean sartzen gintuen, eta horrela leku batetik bestera eramaten gintuen. Eta bertsolaritzan ere hala izan zen. Eta Algortako bertso eskolan edo ikastolako bertso eskolan, euskararen aldaketarik etzen sumatzen. Orduan arazorik ez, baina lehenengo aldiz Bizkaiko bertsolari eskoletako kideekin topo egitean, ohartzen zara, eta nik horrela laburtuko nuke, ahate itsusiaren sindromea senti dezakezula. Denak atera gara arrautzetik eta denak gaudean, baina bapatean zu desberdina zara, bai? Eta hortik gainera gogoratzen ditut bi une, eta bat Mirenek ere gogoratuko du zehazki, lasai ekarriko zaitut berehala memoriara, baina ordena behar bezala jarraitzeko, gogoratzen dut, bertsotan hasi nintzen, eta egia da, etengabe sentitzen nuen gauza batzan, nire bertsoen ondoren, bukatzen nuenean, lehenbizi egin behar zena zen nire bertsoak zuzendu. Ez esan nuena hobea zen edo okerragoa, eta pentsa ze gaizki hitz egiten nuen, ze txarra nintzen, ze ate itxusia, bertsotan hasi aurretik ere zuzendu beharra zegoela. Gogoratzen dut mikro hartu eta esaten nuela, hasten naiz. Eta esaten ziaten, ez, hasiko naiz edo hasi egingo naiz. Eta beraz esaten nuen, eske haua ere ezin dut irekin, nola izan nahi dut nik bertsolari, nola beteko ditut, 64 silaba, 70, eta orduan, eta gogoratzen dut eskolarteko finalera iritzi nintzen lehenengo aldian Bizkaikoan, entzun, irabazi ez, baina bigarren geratu nintzen, eta geratu nintzen Euskaldun zar pedigridun askoren aurretik. Eta horietako baten aitari entzun nion, literal esaten, baina nola izango da bertsolaria, morokila zer den ere espadaki. Gogoratzen dut esaldi horrek, zenbat min eman diran, zenbat, gainera gogoratzen dut, imaginatu, zer egin zuen Xabik eta joan zen etxera eta amak erositako Elujarriztegi entziklopedikoan zer bilatu zuen, morokila, ea topatzen zuen, ea zertzen demonio hori ezinbestekoa bertsolari izateko. Nola ez zioten bertso eskolan eman morokila zertzen edo berreseta edo igual janda joan behartzen edo etzekien jan behartzenik ere, bai? Eta gogoratzen dut horrek gutxiespen izugarria eragin zidala denbora luzean. Euskalkirik ez, euskara zuzenik ez, eta orduan neukan euskara hori ere hain tolez gaitza egiten zitzaidan, baina gainera Bizkaitik Euskal Herrira salto egitean, eta hor bigarren adibidea, eta lehenengo bertso udalekuetan, Mirenekin berriz topo egiterakoan, bai, zer gertatzen zen? Euskalkiduna eta Euskaldun peto-petoa izango zen, antzegoen umen ni ez behintzat, ez dut gogoan beste norbait traketz ibiltzen zen, baina nuke esango, euskalo, eta kontua da, nik nahiago nuela bertsotan egin hizketan baino. Bertsotan egiteko tresna minimoak banituelako, banekien silabak nola bete behar ziren, eta tramankuluak mentalak banituen horretarako, baina hizketarako eneukan tramankulurik, enekien nola egiten zen, eta gogoratzen dutan ere gozatu nuen, baina sufritu ere bai. Eta oso gauza berezia izan zen, hori, bertsotan egin behar zenean oso eroso sentitzen nintzelako, eta bertso udaleku bat zelako, baina sozializatu beharra zegoenean, nabarmen ahate itxusi ikusten nuen neure burua erabat. Eta nik ez dakit gaur egun antzarra, beltzarga edo zer izango naizen, baina garai hartan behintzat personajeak etzekien gero zarzetorren. Eta bai zen oso egoera zaila. Ez dakit esan, nik egia esan honen inguruan. Ni ez nahi sentitu sekulan ate beltza, egia esan. Beti oso kortite izan naiz, Euskaldun berrian nintzela eta mugatua nuela nire jakinduria, ez? Esate baterako gogatzen naiz lezon, egin genula aspaldian, egin genuen afari bat, eta etorri zen Euskaldun zar bat, eta ez nion ulertu, ez. Eta esan nion, barkatuena lehen urratxan nago, esan nion. Ezen egia. Baina, ez nion duze ulertu. Eta gero hori kuadrilla asko komentatu zuen lehen urratxarena.
Eta baina genditzen, bezgezetitzen, esan nahi dut, bueno, ni hemen nago, eta badira esparruak nun dena ez dut ulertuko. Bueno, ez da deuse pasatzen. Ez da deuse pasatzen, denborarekin ulertuko dut edo ez. Zen, esan nahi dut, ni nahi lehazon bizi, edo ez naiz baserrietan ibiltzen, normalean, nago etxean, eta egiten dut, nahiko euskara estandarra, batua eta zikina nahi baldin baduzu. Orduan, baina gaur ez dut inongo problemarik, zen badakit inoiz etorkizuna baldin badu euskarak, horrelako euskara bat, nik darabil, begira, ez dakit nola esan, darabilena, horrelako gauzekin egingo dugula aurrera. Esan nahi dut, beti izango ditugula zalantzak, beti izango ditugula esaldiak osatzeko problema, baina aurrera egingo dugula. Eta azkenean, nik uste dut ja osatzen nahi dela. Gaur bertan erosi dut liburu bat euskara kolokialarena. Zen, nunbait euskara, esate dute batzuk, euskara batua sortu zenetik, euskara kolokialak, izan ditula bere arazoak, ez? Bakarrik euskalkietan mantentzen dela. Nik uste dut, begira, euskara kolokiala batua egin baldin badute, liburu bat, esan nahi du, bidea egiten ari garela. Eta, uztakit zer gehiago esan, honen inguruan. Eta, euskaldun berriarena, nik beti eraman dut oso ohorezko gauza bat bezala. Hain zuzen ere, igual zuri euskara eman dizute etxean, eta ikasi duzu nahi gabe, niri kostatu zaitu urteak eta urteak eta urteak. Eta esfortzu handi bat egin dut, eta oso harro nago, esfortzu horrekin, ez? Nola naiz egongo. Bai, ni bat nator patxeekin, niretzako euskaldun berriaren etiketa ez da inoraz ere lotxari bat. Niretzako rotasun handiz eramaten dudan izen bat da. Ez dut beti eramaten eta ez dut beti lehen planoa, hori da kontua. Ez noa leku batera eta kaixoa, ni hana naiz euskaldun berria. Ez normalean, handitzen badut euskaldunik badokomen, zango dut, bai, eta ez zango, baina berria. Baina zuertatu ezkero, edo galdetu ezkero, edo gaurkoa bezalako ingurune batean pertinente izan ezkero, niretzako harrotasun handia da, euskaldun berria naizela izatea. Eta kontzientzia, betidanik izan dut, gauza kontzienteagorik euskaltide batean apuntatzea baino, edo barneteria batera joatea baino, edo bakarka liburuarekin hastea baino. Orduan, nik entzuten dudanean, euskaldun berriaren eta euskaldun zaharraren kategorien kontra esentzialista dala deitza eta min pixka bat ematen dit. Ze ni oso anti-esentzialista naiz eta orduan usurdui jartzen ez dut. Nik hori ez dut defenditu nahi, ez esentzialismorik ez. Baina, defendeteko dut esan ez dela kontzeptu historiko bat eta memoriaren ikuspegitik eta ibilbide pertsonalen ikuspegitik soziolinguistika eta linguistika aplikaren ikuspegitik izateaz gain, ze zientzia horietan iruditzen zait erabilgarriak direla kontzeptu horiek, baina zientzia horietaz gain, iruditzen zait memoriaren ikuspegitik importantea dela eta defendigarria dela. Hori da ez eta migrazioarekin gertatzen den bezala, ez? Zu heldu zara herrialde batera, beste batetik etorrita, eduki duzu esperientzia bat, bidaia bat, bizipen batzuk heldu zaren punturaino heltzeko, eta zer egingo, zu ezabatu batzekoa, ezin inorekin ora ere ez. Horren memoria bat duzu, badakizu nola heldu zaren horra, zer egin duzun eta zer bizi izan duzun eta zer eman dizun horrek, eta horri esker zuk zer emango diozun komunitate berri horri. Ezta? Horrek ez zaitu beste inor baino gutxiago egingo. Kontra da, igual. Baina hor dago eta zergatik egin behar diogu uko horri. Ez ni, irakurketa horren aldekoa naiz. Orain, dena esan dudan bezala, ez dut beti eramango nire identitatearen parte hori ez lehen planoan, ez gradu berean, ez toki guztietan, batzutan ez delako pertenente izango. Baina beti egiten duten, edo askotan egiten dudan konparazioa da, esaten dutenean bezala, ez, gauza bat aldarrikatzen. Nire barruan direnean ni asko bizi dira, ez da? Azpimutzu askotako kidea naiz. Eta segun zein den nire aldarrakapena momentu jakin batean, bat jarriko lehengo planoan, ez? Orduan, esate dutenean bezala, zergatik zoaz emakumeen eskubidea defenditzera, denak gara pertsonak, bai,
baina bizibilitatea eman nahi badiot, nire ustez, bizibilitatea merezi duen, behar duen, eta goraipatu nahi dudan bateri, eta goraipatu edo defenditu edo aldarrekatu nahi dudan bateri, pues, etiketa horrekin joan barko naiz aldarrekatzera, ez? Beti, ez beti, komunitateko bilerara noanean, ba, igual, ez dut aldarrikatuko, ez nire orientazio sexuala, ez nire euskaldun, edo segun zer, ez? Baina ez beti, ez neurri berean. Eta, baina, aipatzen ari zineten beste alderdi dagokionez, ez gutxiespen egoerak edo inoiz, baina esan behar dut, gehien bat ez aidala gertatu. Inok ez nahuela euskaldun berria izateagatik gutxietzik kontrara esango nuke. Gehien bat, txalotu egin dutela alegina eta asko postu direla euskaldun zaharrak ikusi dutenean, alegin hori erena izan dudala. Baina, bai gogoratzen dut bat, eta Xabik esan duen bezala ez markatu iten zaitolako, eta pentsatzen dut, eta momentu baken batean gauzak oso garbi esparituzu, atzera bota aldauzu de motivazioa. Eta tristea da esatea, baina izan zen, gaur zorionez konbidatu gaituen, etxe horretan, Deustuko Unibertsitatean, nire irakasle batek, euskal filologian pentsazazu hor, klase horretan, euskaldun zahar asko zeuden, baina euskaldun berri asko ere, bai? Lizardi ikasten ari ginenean, gogoratzen dut, irakasle horren planteamentua Lizardien poema bat aztertzerakoan gurekin, izan zala aztertzea poema hori bilatzeko Lizardien akatzak demostratzeko nola Lizardi euskaldun berria zen eta euskaldun berriek saiatu daitezke, baina ez dute lortzen inoiz euskaltzen hori ematea. Ze igerri egiten zitzaion, hemen hor, Lizardik barritu zauenean hizkuntza, poesia, ausarta izan zen bere metafora, bere irudi, bere formulazioetan, hori guztiei erreparatu beharrean, irakasleari ideia hona iruditu zitzaion, erabiltzea Lizardi demostratzeko zergatik ezin zaren inoiz natibo baten mailara heldu. Eta pentsa ezazu, nik hori zorionez ez noin sinistu, zorionez amorra eman zian, eta nire helburua bihurtu zen hori gezurtatzea, ez da? Baina, eta gogoratzen ez, arrezkero apuntatzen duela, ikasten nuenean, Konradek edo Nabokofek ez zuen bere literatur karrera garatu bere ama hizkuntzan, begira eta nora heldu ziren. Gogoratzen ez, eta bendik daukat tik hori, ez? Baina gainerak, konturatu gabe, zenbat aldiz gertatu den hori, aldrebez, osea, beren etxeetan hizkuntza gutxitu bat ikasi zuten, baina gero beren karrera egin dutenak hizkuntzan batean, osea, gaztelaniaz adibidez, ez? Nez eta beren familiak beste katalana edo galegoa edo ikasi, eta inok ez du planteatu, ez? Orduan, hori bai gogoratzen dut. Eta oraindik ere, badaukatik hori, ez? Ikusten dudanean, beren ama hizkuntza ez den beste batean, gauza handiak egin dituzten sortzaileak. Irakasle horri eske. Bueno, Xabi, kontsolamentu bat izan daiteke, ez zarela bakarra, Lizardi ere zuzentzen zutela. Oso ondo esplikatu, Ana, kategorien baliagarritasuna, ez? Izan daitekela baliagarria, esan duzun bezala, soziolinguistika edo psikolinguistika ikuspegi batetik, baina baita ere bibentzialki historia bat daolako, eta baita ere balio digutelako desberdinkeriak izendatzeko, ez? Emakume eta gizone kategoriak ere ez ditugu esentzial bezala ulertzen, baina ezin dira zenbait desberdinkeria azaldu kategoria horiek erabili gabe. Kontua da, kategoria horien artean jerarkia bat egoten dela, nondik begiratzen den, noiz, nola, eta zuen hitz batzuk hartu ditut, Ana, zuk aipatu dituzu, zuke orain esan dituzuna euskan zureak hartuta, baina bai Patxik eta bai Xabik badauzkate bi pasarte hain zuzen ere kategoria horrekin talka egin duten momentukoak edo rebindikatzen duten momentuak kategoria horiekiko kokapena. Eta igual aipatuko ditut eta komentari horik egin nahi baldin baduzu aurrera. Patxiri hartu diot adibidez pasarte hau. Hala esaten du, ni euskaldun berri zaharra naiz, beraz euskaltzaletasunaren adar guztien jabe. Beraz euskaldun osoa, beraz euskaldun poliedrikoa, euskaldun askotarikoa. Euskaldun ez mugatu, euskalduna eta euskaldun berrientzat mezu bat du. Lasai, zuek ere zahartuko zatzaizkigu kezuek /N.
Oso ona gatik hoi. Hoi hain zuzen ere, idatzi nuen, esan zutenean, hori, Euskaldun berri hitza, zalantzazkoa dela, ez? Hor erasoak egon daitezkela, eta biktimak ere, eta hola. Eta ez dago batea doz, Eta are gehiago, esango duke, Euskaldun zarrentzat eta Euskaldun berrientzat ere, ni bezalako Euskaldun berrientzat, jakitean norbait Euskaldun berria dela poz bat, Hamaika telebistan ikusi dute aste honetan, neska bat Italiakua, euskaraz egiten, Euskaldun berria, oso ondo egiten du gaina, eta da poz bat, etortzea jendea edozein lekutat. Eten egin dela uste dut, ez dizu ondo entzuten. Barkatu? Orain bai. Eten da? Listo. Eten da? Listo, orain entzuten. Bueno, ez dakite osoki entzun den dena. Bai. Bai, ederki, Xabi, zure pasarte bat hartuko dut baitere, eta nahi balin baduzu, komentatu. Zutabe batean idazte zenuen. Testuingurua zehaztuta 16 urte nituen bertso bazkari bateko emakume batek Euskaldun berria edo Euskaldun zaharra nintzen galdetu zidanean. Galderak bi sentsazio sorrarazi zituen nigan. Euskaldun zaharra nintzela zalantzan jartzen bazuen, euskaraz ondo mintzatu behar nuen ezinbestean. Euskaldun berria nintzela kolokan bazegoen, abizenak eragindako dudamuden ondorioa izan ziteken galdera. Nik ordurako banuen ega aterata, baina egadun orok badaki agiria lortzeko ez dela euskaraz jakin behar, pistolaren hotx uztardura danba dela baizik. Emakumeari Euskaldun berria nintzela esan nion, baldin eta Euskaldun zaharra izatea euskara gurasoengatik jasotzea bazen. Halaxe erantzun zidan. Bueno, berria ere ez, Euskaldun berri zaharra edo. Oso ondo gogoratzen dut bazkari hori, eta egia esan izan zen lehenengo pausoan on sentitu nuen, ostras, eta igual hori aipatu nahi nuen, galdera lehen izan delako, noiz sentitu genuen berria ginela. Eta nik ez dakit noiz konstienteki, baina jakina, nik erabaki nuen ahalik eta gehien mimetizatu behar nuela. Eta kameleoi bihurtu behar nuela, eta nire helburua izan behartzela, ahalik eta zalantza handiena sortzea horrekiko. Xavier Payarruiz, Santa Maria Braceras, González Rodríguez, Mujika Badillo, Algortakoa, Getxokoa, hori Castrotik gertu dago, Lazkao txikik ez omen zuen sinistu Durangoko bertsolariak zeudela, Iturriaga ezagutu zuenean, Algortatik zerraterako ote da, ez? Bapatean bertsolari izateko, zer egin, euskara lehenbizi zuzendu, baina benetako auzia, nire ustez zaharrak eta berriak bereizteko jatortasunean dago. Euskaldun jatorrak izateko gaitasunarekin. Eta jatortasuna da etxetik hartzen den zerbait. Nolabait esateko eta inoiz definitu nuen ere horrela eskatergorizaren sindromea eragiten digu hiztun berriei. Jokoa ez da gurea, gu joan gara besteen etxera jolastera, eta orduan beraiek jartzen dituzte arauak, eta bapatean arau bat ulertzen ez badugu gure errua da. Hori horrela delako eta azkenean mimetizatu beharra dago, ez? Eta nik aleginen egin nuen bizkaiera ikasteko. Bizkaiera gainera ikasteko, baina gero arazo bat izan nuen, bizkaiera ezin nuen erabaki Getxoko bizkaiera ikastea, orduan, oraindik bizirik zegoela ere enekielako, bai? Eta orduan, bizkaiera ikasi nuen, baina jasoa. Eta Labairuko liburuetatik. Eta handik eta hemendik jendeari lapurtuta. Eta horrek mimetizatzen asko laguntzen du. Ze adibidez, Itziarri Tuño Euskaldun berria dela, jakingo du dakienak, baina askok ez du uste. Entzuten diotelako eta bera euskaldun duzen bizkaieraz, eta horrek nolabait sortzen dio kameleoi traje automatiko bat. Ze bizkaiera hori etxetik hartzen da, hori zuzenean jaio egiten da bizkaierazko hiztuna, ez? Eta hori pista bat zen, nik orduan erabaki nuen hori hartzea. Baina orduan etorriko da Asterizen 12 proben sindromea. Ze bizkaieraz ikasi duzunean, gero bertsotan hasiko zara, eta hartuko duzu Andoni Egaña kotxean bertso saio batera joateko, Zarauzko surtidorean, berak surtidore deitzen dio gasolindegiari, eta halako batean esango dizu, gu lagunak izango baituk, ika egin beharko diagu, eta bestela, zuk egiten badidak, ezagunak izango baituk. Eta zuk ikarekin daukasun harremana da, ikastolan 5. mailan Angelik esan zizuela, aditzen taula horretan, kendu i jartzen duen zutabe hori baserrietan erabiltzen den forma berezi bada, asko ez dena erabiltzen edo gasu berezietan, eta orduan da beti proba bat bestearen atzetik. Orduan, nik bai esango nuke Euskaldun berrien definizioan eta hiztun berrien kasuan,
egia da testamendu berria ere oso berria ez dela, eta oraindik ere horrela deitzen diogula. Orduan nik terminologiari egia da eutxiko niokela, eta begira kontra egin dudala. Baina bai iruditzen zait, behintzat beharko dugula, lehenango esan duzuen bezala, eta anaren partea, hori ezin delako grabazio bat ezin delako kamiseta batean jarri. Bestela, bere horretan jarriko nuke, emakume eta gizonak ez bereizi denak pertsonak gara. Ni asko saiatu naiz azken boladan esaten bai, Euskaldun berriak ere Euskaldunak gara, egia da. Baina zenbat Euskaldun berri daude Euskalgintzaren erabaki guneetan? Zenbat Euskaldun berrik irabazi dute literatur sari bat? Euskadi literatur saria. Euskal Herriko bertsolari txapeldunak, horregatik patxi zehaztu dut hori, Euskal Herriko bertsolari txapeldunak zenbat daude Euskaldun berriak? Euskaltzainak zenbat dira Euskaldun berriak? Bai, ikusgaitasun arazo larri bat dago une honetan, ematen du hiztun berriak nahi ditugula, bai, baina nahi ditugula txalo jotzeko, liburuak erosteko, masa egiteko eta autonomia kalea Bilbon urtean 4 aldiz betetzeko. Baina Euskara denona izango baldin bada, Patxik oso ondo esan duen bezala, izango da berak hitz egiten duena, eta nik hori gogoratzen dut berrian idatzin hasi nintzenean duela 3 urte eta pikoia idazten, ergatiboaren erreferenduma izeneko artikulua idatzi nuen. Eta hor adierazi nahi nuena zen, ergatiboa hain garrantzitsua iruditzen zaion jende horri, bozkatuko bagenu, demokratikoki hiztun garenok bozkatuko bagenu, ziurrenik gehiengoak ezezkoa emango lioke, edo igual gehiengoak ez daki oso ondo erabiltzen ere, edo astu egiten zaio, edo ez dakit, nolabait esateko, batazbestekoa zer den eta kanona eta proiektatzen dena oso desberdina delako. Eta gainera, gertatuko da, horrela bukatzen dut, Euskaldun berria denean proiektatzen duguna, betetzen da Finkbeiner testak genero ikasketetan aplikatzen duena hizkuntzan. Eta da, azpimarratu egiten dugula lehenanak esan duena. Euskaldun berria izateko, ze ondo hitz egiten duen euskaraz, bai? Eta joango da, Oskar Terol barre libreara, eta egingo du monologo bat Euskaldun berria izateari buruz. Eta Itziber Garmendiaren monologoan, berskako dendaria, txunga hori izango da Euskaldun berria. Eta orduan pixkanaka joango gara etiketa batzuk jartzen. Horregatik, nik esango nuke helburu utopikoa desagertu dadila, jakina, denak pertsona. Denak gara pertsona, bai, dudarik gabe, baina oraingoz, politika aktiboak eta eskubideak eta behar bezalako neurriak hartzeko, oraingoz ikusgaitasun hori azpimarratzea ezinbestekoa da. Bueno, nik erantzongo dizut 3 gauza egin dituzu oso gaizki. Bat, ergatiboa zalantzan jarri. Ergatiboa ezin daiteke zalantzan jarri. Arrazoi. Bigarrena... Horrek pupu egin dago, egia da. Nire detzi, ingola bihotzen zinbiko egin didazu, Xabi. Esan ondo geratzen esatea, baina Beira. 3 esan ditut eta 3garrena ahaztu dut. Eta bigarrena da Oskar Terola aipatzea. Hori ez da egite. Hori ez da egite. Mai inguru batean gaude, mesedez. Errespetu pizka. Markatuko diogu. Pixkat behar hartzeko ez dakit adozen honekin, orduan, ari gara etiketak bai, etiketak ez, kategoriak bai, kategoriak ez, badirudi esaten dugunagatik kategoriak edo etiketak bere horretan ez daudela ez ondo ez gaizki, bezik eta atzeko ideologia hori, ez? Autentikotasunaren eta benetakotasunaren ideologia hori zein den benetako euskalduna, benetako, ez, hiztun ona. Xabi, zu hitz egiten ari zinela gogoratu naiz zera batekin, Bertsozale elkarteak, orain gure etxera harriak botaz, baina 2008an uste dut aterazuela Mañontzi izeneko mahai joko bat, eta hor zeuzkan, 700 bat galdera izango ziren, eta horietako bat zen, ea edonork ikasi ote dezaken bertxotan. Eta 3 aukera zeuden, A zen bai, B zen ez, eta C zen ama hizkuntzaren arabera. Izan ziteken beste edozein, baina hori zen galdera. Noski, erantzuna baiezkoa da, baina ikusten da horratzean zalantza bat egon daitekela, ez? Lehen bertxotan egiten zuena, berezko doai bati eskerre egiten zuena zen, bale, ikasi diteke bertxotan, bale, baina edonork, bai, euskara ez duena jatorrizko berezko hori, ez ikusten da ideologia hori dela behar badaldatu beharrekoa, ez? Bere hortan ez daukala, ez ezer ona ez txarra, etxean ikasi zanak edo. Dudarik gabe, eta esango dizut justu, ama hizkuntzarekin bat datorrelako, gure ama euskalduna etzela etzekiten bertsolari askoren gurasoek
euskaraz egiten zioten. Eta gure ama euskalduna ez da, baina aktorea bai. Eta gure amak gaitasuna izan zuen Urruñako eskolarteko finalean, Bertsozale elkarteko lehendakariaren emaztearen ondoan eseri, eta saio erdia sinestarazteko ulertzen ari zitzaiola. Bai, oso ondo, bai, 3-4 gauza esan, eta gero azkenean esan zion, ya me puedes perdonar, no te estoy entendiendo nada, no hablo euskera. Bai, eta orduan hor dudarik gabe, badagoela pisu hori, baina zuk esan duzu, mediku ona edo mediku euskalduna. Orduan, nola izango da bertsolari ona, bertsolari euskaldun berria? Etxetik jaso behar baldin bada hori, zenbat esaera, zenbat esamolde, jatortasuna gainera ezinbestekoa da, memoriak elikatzen du gero sormena, agendan euskaraz idazten noiz hasi zenanak esan dut, nik esango nuke, nik ere gogoratzen dut aldaketa konstiente hori neurri batean, baina niretzat erraza da gogoratzea esango nuke, memorian euskara pilatu ahala, eta gero egia da une jakin batzuetan autu oso konstientea dela. Ez nik euskaraz hartuko dut lehenbiziko hitza, naiz eta portzentai oso handi batean hala ez izan. Orduan, arazoa da hori, da hitz horien atzean zer dagoen. Orain euskaraldiarekin aho bizi, belarri, prest, eta horiek guztiak zer esan nahi duen. Niretzat orain ja nik garbi esango dizuet, ez daukat oso garbi. Nik hartu dudan helburua da, beti euskaraz, eta ahaleginduko naiz zalantza dudan tokietan euskaraz egiten, ea lortzen dudan euskaldun berri, hau da, ez ezagutzen enuen baten bat topatzea. Baina niretzat euskaldun berria izan behar da, bagian hori, alfabetatzea lehen bizitzako lehenengo urteetan egin ez duena, baldin eta hori da kontua, espero dugun hizkuntza kanona, Asterizen 12 proba horiek bukatuta, euskaldun oso irudikatzen dugunean norbait zer da euskaldun oso hori. Euskalkia izan behar du ezinbestean, itanoa kontrolatu behar du, referentzia kulturala gehitu nahi dizkiogu, hor jartzen baldin badugu helburua, desberdina izango da, hori lortzeko abiatzea, etxeko lanpila bat eginda, edo autu konstiente batekin, emaitzarako. Besteak beste nik zer dakit, gero bestela frustrazio eta ez bakarrik legitimitate falta dela deustun ikerketa ederrekin landu dutena, baizik eta frustrazioa eragingo dugula. Eta horrek etxipena ekarriko du eta bidean bertan bera geratzea. Zango dutelako ez nik erresidentzia esan beharrean residentzia esaten dut. Inork ez dit inoiz esplikatu, azentu bat badagoela euskaraz eta kasualidadez ETB-ko hiztun askok ez dakiz zer. Eta orduan zer gertatuko da, baten batek ikusentzunezkoak ikasiko du, bere helburua izango da ETB mikrofonoarekin ateratzea, eta sekula ez du jakingo, zergatik ez duten aukeratzen. Edo, badaude gauza asko nolabait, euskaldun berri izateko, nik kontuan izango nituzkenak, eta dudarik gabe, erabakiguneetan, baina horrela, garbi esango dut, euskaldun berriak falta dira. Euskalgintzako ordezkari nagusien artean egin errepaso bat, eta ea zenbat dauden. Eta esango duguna da, agian ez da behar euskaldun, nik garbi esango dut, horrez ez esaten duenak, argudiatu diezadala zergatik egon behar diren emakumeak eta gizonak aginte erabaki guneetan. Azken batean, aniztasuna nahi baldin badugu, eta euskarari dagokionez, hain emozionaltasun desberdinetik abiatu den jendea, eta hain ez dakize, guazen anistasun hori ere erabaki guneetan islatzera, eta referentzia guneetan. Besteok ezak eta puntere matein ego duzuen, bestela nik galdera egingo izan. Nik bakarrik esan nahi dut, esaten dela genero eta ideologia. Mila esker. Eskerrak euskaltzain badagoen hemen. Hori bai, agenda beti esango dut agenda. Oso zaila egiten zait, agenda esatea. Erki, oso ondo. Begira, ari ginen Xabik oso ondo esplikatu dez, euskalduntasunaren kanona eta autentikotasunen ideia horrek zen muga izan dituen legitimitatean eta bar, orduan hasiko gara orain mundua salbatzen zuen laguntzarekin. Alegia, nola eragin dezaken kulture referentziak aipatu duzu lehen Xabi, baina kulturak nola sortu dezaken zubi bat, bide bat, espazio bizigarriago bat, eta horri buruz galdetzen hasi aurretik, hain justu ere, Xabi, zure bi zutabe aipatu nahiko nituzke. Ekainean idatzi zenuen euskaraz ezin da izeneko zutabe bat berrian, eta horri aipatzen zenituen euskaraz egin ezin ziren gauza pilo bat. Eta horrela hasten zen.
Paisaia linguistikoa akatsik gabe irakurri. Hizkuntza menderatzen ez duten politikariak eta goi-karguak zuzen samar egiten entzun. Eskolako gurasoen bilera egin, aireportuko segurtasun hilarako argibideak ahoz jaso, Euskal Herriko gimnasio gehienetan klaseak jaso, eta asteko egun guztietan egunkari bat osorik irakurri. Baina aldiz, irailean idatzi zenuen euskaraz baino ezin da zutabea, eta horra aipatzen dituen euskaraz baino egin ezin ziren gauzak. Eta hor zenbat kultura referentzia sartzen ziren. Gainera oker ez banago Twitterren galdetu zenien jendeari, eta hortik hartzetakoak ere badira. Eta hola hasten zen. San Sebastian martxa kantatu. Aitor Mena lautelatu, Salvadorren eriotzean, Marabillas, Izarren hautsa eta beste hainbat kantu eder gozatu. Gero, Kresala, Leturiaren egunkari ezkutua, Harri eta Herri, Mila Euskal Olerki eder, Aur besoetakoa, Etorkizuna, edo Xabineitor irakurri. Unai Elorriaga, Laura Mintegi, Irati Elorrieta eta beste hainbat euskal idazle handiren jatorrizko lanak irakurri. Egaina Lujan Bibarzailu, Zituriaga eta beste hainbat bertsolariren ateraldiekin harritu. Bertso afari batean barresteak bota, korrikako lekukoaren barruan doan mezua idatzi eta bukaeran irakurri. Orduan, galdera pixkate hauxe da, euskaldun egiten baldin bagara, eta hori baldin bada aldarrikatzen duguna, zerk egiten du bat euskaldun, zerk egin zaituzte zuek, eta kulturak horretan ze funtzio izan dezakela uste duzue. Hau ere, galdera potoloa beraz, nahi duzuen hau. Bueno, nik beti izan nahi literatur zalea, eta beti gustatu izan zait poesia, eta musika, eta, bueno, jende guztiari bezala, pentsatzen dut. Eta egia esan, Mikel Laboarekin, hori guztia lotua hartu nuen bapatean. Ez dakit nola esan, garaia hartan esate batako gustatzen zitzaidan Leonard Cohen, baina Leonard Cohen nik ez nuen ulertzen. Osea, ez nekien zertaz ari izan, bere musika oso zoragarria zen, baina ez nekien zer esaten ari zen. Baina Mikel Laboarekin aldiz, ulertzen nuen zer esaten ari zen Alemaniako poeta batek, ez, Bertolt Brecht. Eta musika ere zoragarria zen. Eta gero zeukan baita ere, Atahualpa Yupanqui, gero zeukan Atxaga, Sarrina India, eta hor literatura pilo bat agertzen zen, eta euskarara ekarria, ez? Edo euskalduna, berez, edo euskarara ekarria. Eta nik horren pentsatu nuen, euskara da, mundu zabaleko ate bat, ez da bakarrik gurea, ez da bakarrik gure kontu txikientzat edo bakarrik Euskal Herriko gauzak adierazteko. Hori oso gazte, Mikel Laboaren lehendabiziko diskarekin. Eta bai, hor jabetu nintzen, gero, benetan Euskaldun berria bihurtu nintzenean, baziren Euskaldun batzuk, Euskara alde batera utzia zutenak, esaten ziaten, ke basko te veo, eta egiten ziaten golako karikatura bat, eta hola, eta te veo muy basko, te veo muy baserritarra, eta nire buruan neukan mundu bat, neukan Alemaniako poetak, Cavafis, eta euskaraz nituen buruan, orduan esaten baina hau zer da, da kontrakua, ez nahi baserri batekua, da kontrakua. Baina euskaraz. Nik jarraituko dut. Eta, galdera zen, zuek zer egin zaituzte euskaldun, zen lehenengo galdera. Lehen esan dudan bezala, motivazio pertsonalak, ez da? Motivazio politiko, sentimentalak, eta gero, behin bide horretan barneatu ezkero horrek ematen ziren satisfakzioak. Bai? Sentitzeak, patxikoren esan duen bezala, batean eskualdi batekin sartzen zarela kobaso baten, eta ez dezarela argitzen, eta batean hormak miragarri direla. Eta bakoitzari erakutziko dio gauza bat, alde batetik, nire erakutsi zidan ere nebiz izan zen, batean, lotura hori berreskuratu noela, ez da? Nire amaren amarekiko lotura berreskuratu noela. Baina baita ere, eta orain Patxik aipatu dituenean poetak eta dan, nire kasuan gauza bera gertatu zen. Nire klasekide baten bitartez eta berarekin batera
Sabin handia deskubritu nuen, eta izkidaturik aurkitu ditudan ene poemak, liburuak, non dauzen munduko poeta askoren poemak euskerara moldatuak. Eta bapatean... Eta batzuk asmatuak. Bai, apokrifoak, ez da, bai, esatu zigo, nor. Baina bapatean, hori, azten zinen, bestela, zure kabuz behar bada, askoz beran dago, edo inoiz iritziko etzinen, poeta baten gana, heltzen zinen, ez da? Eta hori, Porzelan, eta Cabafiz, eta Pessoa, eta ez denak euskera, ez denak hor, eta batean, mundu miragarri bat zen, eta euskera zegoen, eta partekatzen zenuen, hori zure gogaide batzuekin euskaraz, ez da? Orduan, liloagarria zen. Eta orduan, azkenean, alde batetik, sentitzen duen, akuilua jarraitzeko barneratzen, konpromiso politiko eta personal horrengatik, baina aldi berean autolikatu egiten zen, satisfakzioak besterik ez izkidalako ematen. Eta nire bizitza ordu arte erabat erdalduna izandakotik, bapatean, referentzia berriak neuzkan, Durangoko azoka, eta hor zegoen guztia, eta Durangoko azokoaren inguruko harreman sozialak, eta argia irakurtzea, edo Euskal Telebista ikustea, garai hartan, orain ez asko, baina garai hartan, hasi gintzen Euskal Telebista ikusten, gure etxean izan ikusten, inok ezolako ezertxo eulertzen. Eta orduan batean, barne referentzien mundu horretan sartzen ziren, eta konplizeak zenituen. Batean, klubekoa zinen, edo insider bat zinen, ordu arte estalita bezala egondako hiri horretan. Hoixe, ez dakite ondo entzun dira. Nik hori esango nuke zuzen ere. Nik uste dut lehenago esaten nuen hildotik, jatortasunik gabe jaiotako euskaldunak izan daitezkenez edo gaitezkenez berriak, jatortasun hori nola janzten joan, hori izan daiteke kultura eta insider bihurtzea azken batean. Nik gainera Durangoko azoka aipatu duanak eta azkenengo berriako zutabean nik horri buruz idatzi dut. Niretzat izan zen konponbidearen hasiera. Izan zen zergatik. Argi dago sortzaileak estanaren alde batean daudela, baina estanaren bestaldean dauden guztiak ezin dituzu bereizi. Euskaldun berri, zahar edo zer diren. Hor daude kategoria guztiak nahaztuta. Eta hor berdin egiten gaituenak nolabait da ez euskaldun izatea, baizik eta euskaldun egitea. Aditz aktibo bat da egin behar dena. Da irakurri, entzun, konsumitu aditz madarikatua nahi baldin baduzue, kultur kudeatzaileo gehiago parte hartu, esaten dugu, bai? Baina da azken batean hori zergatik, hain zuzen ere, Ana Patxi eta Hirurok elkartuko garelako edo elkartuko gaituztelako aipatu dituzten referentzia guztiak. Baita Pessoa edo Cabafiz bera, euskaraz lehenengo aldiz irakurri izanak, bai? Nik euskaraz deskubritu nituen, eta gero egia da, esan nuen, saiatuko naiz, ze beste gaztelaniari beste indar bat eman da batzutan itzulpenarekiko mailinguru hori beste egun baterako utziko dugu, baina dudari gabe. Eta horregatik niretzat gako handienetako bat bai da, eta asko trasladatu beharko genukena da hori. Da, ematen du ikastolek eta hezkuntzak oroar ez dutela euskalduntzen, hor dago gogoeta hori, ez dakizten bateko mailarekin eskuratzen dela euskaraz jarduteko gaitasuna, nik esango nuke aizu, falta zaizkizun komplemento vitaminikoak, dauzkazu liburu dendetan, webguneetan, podcastetan, Xeresaderen artxiboa nik errezetatu egingo nuke. Ez dakit inoiz esan dio dananari, baina nik Hernanitik Pauera egiten nuen hango euskara irakurle izan nintzelako UPP-an, eta egiten nuen azan podcasta jaitsi eta 2 orduko bidaia zoragarrian entzun, benetan horregatik esango nuke sekulako materialak daude, horiek konpartitu eta euskal kulturaren oinarrizko saski bat irudikatuko baldin bagenu, bai, konpartitu behar ditugun erreferentzia horiek, errazagoa izango zen komunitatea visualizatzea eta komunitate hori konpartitzea. Eta horregatik niretzat kulturak benetako erronka hor dauka, hori lortzen baldin badugu, euskaldun berriei esatea izu, sentitzen duzu oraindik muskulo, etorri, hemen duzu beken gimnasio zoragarri bat, 8 monitore edukiko dituzu hor, 8 orduz, eta joan ikasten hau nola den, da
eta barneratzen, eta horrela konpartituko ditugu gainera Nafarroako, iparraldeko eta hegoaldeko mugak gaindituta, ezinbestekoak ditugun horiek, bai? Gero ematen ditugun erreferentzia asko, bagian ezin ditugu inerraz gainditu, telebistari dagokionez edo. Hor, esango nuke benetan, bere biziko apustu egin behar dugula, eta horregatik, bai kuota, bai berdin ditzer, baina apustua benetan hor dago. Euskaldun berriei falta dakiekeen, ala esango dut, nik bintzat ala sentituen olako, takoi hoiek, alturara iristeko, irakurtzen, gozatzen, entzuten, eta gero, egia dela ere ezinbestean horrek sortzaile bihurtuko dituelako. Piramide horretan, zenbat eta gehiago gozatu, gero eta gehiago jabetuko dira, kultur sorkuntza eta hizkuntzarekin, eta hurrengo pausua da jardutea. Ni gehituko nuke, esan dituzuen gauza asko eta asko aplikagarria direla hiztun zaharren kasuan ere, zalegia, berriz ere ertzetara begiratzeakoan ikusten dugula zer den muinekoa, eta hemen esan dituzuen gauza asko eta asko, denoi etorriko litzaizkigukela ondo, kategoria eta jerarkia. Eskerrik asko orain artekoagatik hasteko, aipatzen genuen hasi aurretik 20 minutura atentzioa desagertu egiten omentzaigu, baina nik uste dut mainguru honek lortu dela interesgarria izatea une oro. Hemen dauzkat komentario pare bat aipatuko dizkizudanak, galdera erantzunen atalean, baina hau eginaz batera gomendatu nahiko nuke edo proposatu nahiko nuke mainguru ikusten ari zaretzen noi, bazuek galderak proposatzea, izan denentzako, izan parte hartzaile batentzako, bururatutakoak bota. Behan dago alako Q eta A bat, hor pentsatzen du galde erantzunen atala dela, horri idatzi eta azalduko zaizkigu. Orain arte idatzitakoak eredugarria zareten, oso hitzaldi ona eta polita, eta oso identifikatuta sentitzen naiz, eutsi gogor euskaldun berriok. Beraz, horiek esan da, bazuek izan ikasle, izan etxetik begirazo dutenok, egin ditzatela galderak eta gainontzean, zuek ere elkarri egiteko galderari baldin badukazue, ni beri bestela beste zazpi horri. Nik bai aipatuko nuke gauza bat nolabait bintzatia horrekin bukatzeko, ematen du euskaldun berri eta euskaldun zahar terminoek ezinbestean atzera begira jartzen gaituzte. Baina niretzat gakoa da aurrera begira jartzea ere, bai? Eta askotan iruditu zaidana da, irudikatu beharko genukela, hori euskaldun osoz betetako hiztun komunitate miragarri hori proiektatzen ahalegindu beharko genuke. Eta esango nuke, askoren buruan dagoela, Olimpo moduko bat, edo hola urrun dagoen leku bat non denek genero esaten duten, eta igual estrategia ere esango dute, eta alakoak esango dituzte, bai? Baina nik neuk esango nuke euskararen etorkizuna pasatzen dela ezinbestean onartzetik denago patxik esan duen hori, proiekzio horretan errealistak izan behar dugula. Eta euskararen egoera 20. mendean izan balitz euskal hiztun komunitate trinko batena diktadurari gabe eta bapatean inmigrante pila bat jaso dituena eta horiek sistematizatu behar izan dituela txertatzeko bere gizartean, nik ulertuko nuke euskal gizarteak zorrotz onartzea eta esatea ez, euskara da hau eta hemendik ez gara mugituko. Eta zuk egin behar duzu onainoko bidea. Bai, kasu horretan onartuko nuke hori. Baina gure realitatea da, gero eta gehiago, ez dela talde puru bat eta horretara ale gutxi batzuk gehitu direla. Ez, ari gara, ardo onona baldin bazegoen, ja ur pila bat bota dugu ardo horretan. Baina ur pila bat, eta horri ardoa deitzen jarraitzeak, niri zalantza handiak eragiten dizkit, eta nolabait esan beharko dugu, euskaraz hau zuzena da, hau egokia da, ezin daiteke esan ez festa, eta ez jaiak, ez guke sasi jaiak esateko esamolde jatorra dugu, eta nola ez dugu, nola ez ez, sasi jaia izango da gauza bat, eta ez jaia beste bat, eta onartu behar, hau da, nik egingo nukena da, argi eta garbi irudikatu etorkizunean, euskara hori askoz zabalagoa izango dela, eta euskaldun osoak azentua batzutan jarriko duela nahi duen tokian, bai? Eta horretan apustu handi egin behar baldin badugu, egin dezagula, baina orduan kontzienteki eta behar bezala aldarrikatuz. Eta horrek zer esan nahi du? Eta hala diot, erresonantzia kasetan,
gure hiztun komunitatearen erresonantzia kasetan, eta hori dira edabideak, baina dira kultur sorkuntzak, konpartitzeko ditugun espazio horietan, euskaldun berrien tasunak izango dituzten, soinuak, hitzak, mezuak, entzun egin behar dira, ugaritu egin behar ditugu, eta naturaltasunez gure egin, eta gure izango dira, eta onartu beharko dugu. Nik, eta horrela behintzat bukatuko dut, ja lasai hemendik aurrera esateko, ingelesarekin pasatzen zaigu askotan, nola, hain akademiko eta hain liburu den, zer gertatzen da, hemen ingelesa ikasi, eta gero lehenengo aldiz Amerikara edo Ingalaterrara joaten gara, eta espero dugu denek hitz egingo digutela ingeleseko klasetako grabazioetan bezala. Where can I buy a newspaper? Eta hori inork ez du esaten. Han hizkuntza behikular elementu eta fenomenoiek askoz ere garatu dauge. Ba, onar dezagun guk ere hori. Kanona ireki beharko dugu. Eta horregatik iruditzen zait, generoan egiten dugun, parkatu patxi, generoan egiten ditugun aurrerapen guztiak, oso baliagarri direla, benetan oso konparagarri, eta aipatzen baldin badut, barre libreara joan den aktore bat, hain zuzen ere, izenik esan gabere esango dut, ezin dena gertatu da, pitufina, sindromea, izatea joaten den euskaldun berria, joaten dela euskaldun berria delako. Bai? Joan daitezela gehiago, eta zorionez agertu dira beste batzuk, baina gehiago kamuflatu dutenak, bai? Itziarrituño ikusi genuenean, inork ez duelako ikusten euskaldun berri bat. Eta hori esan da, ni behintzat, ja pakean hil naiteke. Nik nota txiki bat esan duzunari buruz, ura eta ardoaren metafora, nik kalimotxo bihurtuko nuke, erakargarri egiten duelako uratik. Bet, Coca-Cola zalea naiz ni berez. Eta bestetik, aipatzea baita ere, ari garela hiztun berriak aipatzen, beti ere euskal komunitatearen baitako halako minoria batez ariko bagina bezala, baina azkeneko inkesta soziolinguistikoan agertu dela, gazteen erdiak baino gehiago direla hiztun berri, beraz hori ere kokatzen. Hori da, nik esan nahi nuen hori zen Coca-Cola asko daukan ardoa dela, jadanik. Eta oraindik jarraitzea, ze motatako barrika eta ze urte eta kontutan, ba igual benetan egin behar duguna da festa, eta punto. Eta bitartean Sagardo metalezko barriketatik edaten dugu, beraz. Beste, Ana edo... Nik esango dizut, euskara jasoak urardotu esaten dela. Urardotu, bai, esaten. Eta oso polita da hitza. Oso polita da hitza. Baina nire erosi diotia dani kalimotxoaren metafora, eta hemendik aurrera kalimotxoaren aldekoa izango. Nik kalimotxoa erosten dut, oain esaten den bezala, kompro. Bai, ados nago, esan nahi dut, eta are gehiago esan nuke. Euskarak etorkizuna izango da euskaldun berri asko agertuko dielako. Ni Nafarroatik hitz egiten dut, eta Nafarroan daukagu honekin drama handi bat. Zen dago benetako etnofobia bat, dago benetako gorroto bat euskal kulturarekiko, ez? Batez ere euskal kultura kontzientearekiko, zen egia esan, gorroto zale horiei bosaz axola zaie mendian baldin badaude euskalduna, berritzaile. Baina ikustea, hirian daudela euskaldunak, saiatzen diela euskaraz egiten, nahi dutela mediko euskaraz, eta hemen galarazten ari dira, hain zuzen ere, euskaldun berriak sortzea. Ez, mugatzen dute eredua, ez diote publizitaterik ematen, eta pizka batian ez da kultura bat euskararena baizik eta nazionalista, esenzialista batzuk hartutako erabaki bat. Ulertzen? Erabaki ero bat. Ez gara ez da hizkuntza Nafarroan. Gara, hori, zoro batzuk aldarrikatzen dutena. Ulertzen? Zer, esate bateako, Nafar gobernuan hartzen dituzten lanpostuetan, baloratzen da alemaniera, ingelesa, italianoa uste dut baita ere, Europako hizkuntzak, frantsesa noski. Baina euskara ez da baloratzen. Euskara ez da hizkuntza bat, hauen dago. Euskara da, hori, jende gorrotagarri batek hartu duen aukera bat. Eta hori oso tristia da. Galtzen gai gara euskaldun berriak. Esate batako hor, Euskal Komunitate Autonomuan irakurri nuen hemendik 30 urtetara
Iaia jende erdia izango ditu euskara ulertzeko gai izango da. Beste gauza bat da egingo duen edo. Baina Nafarroan hori ez da gertatuko ez da 2000 urtean, ulertzen. Hemen lapurtzen ari dira euskara. Euskaldun berriak izan behar zirenei. Tristea da, baina hola da. Endaiar bezala esan behar dut, hau ere konparagarria dela iparraldean ematen den. Iparraldea da baita ere desastre izugarri bat, ez? Askotan pentsatzen dugu EAeko klabetan, ez? Eta Euskal Herri berdean eta Euskal Herria ere, Bai, iparraldea da desastre bat. Nik azken bi bidaietan euskaraz egiten dut, noski, lehen hitza euskaraz egiten dut edozein lekutan, Euskal Herrian dagoenean, zen Logroñon ez dut lehen hitza euskaraz egiten, baina iparraldean azken bi alditan euskaraz egin dudanean izan da amorratzeko. Eta hoiei ere lapurtu diete euskara. Esate batako, neska gazte bat, gazta saltzen. Esan nahi dut, ez zela Parisetik etorria hain zuzen ere. Eta ezekin euskaraz. Eta frantsesez egin behar izan genion. Eta hori penagarria da. Lapurtu diote, osea, benetan, igual hemendik urte batzutara kontziente izango da, lapurtu diotela hizkuntza. Bueno, Ana, ez dakite gai izango garen tonu ezain dramatikoan bukatzeko, baina ez dakit nahiko zenuken zerbait aipatu. Uste dut, bueno, bai, Patxik esan dagoena bihotz erdiragarria da, eta egia da, holan da, iparraldean are okerrago. Nik ere uda honetan eukin nuen berriz ere aukera konprobatzeko. Eta ez dakit. Nik, bukatzeko nota positibo batekin esan nahiko nuke, ni euskara ikasten hasi nintzenean ez zela internet existitzen, ezta? Eta orduan, gauza guztietan aldatu digun bezala bizitza internetek, ezta? Honetan ikuste dut, hain indartsuak ez direnen alde ere joka dezakela internetek, edo erabil dezakegula, ezta? Eta orduan, ez dakit, alde batetik, aukera ematen digulako, sorkuntza sare garelagik, gauzak sortzeko eta instantean plazaratzeko jende askoren eskueran ipinita, ezta? Eta orduan komunitatea trinkotzeko tresna erabilgarria izan daitekeela. Horrek ematen duen pozarekin, jasotzen duenari, baina sortzen duenari ere bai, ez? Jaso eta emon egiten duzu, eta gainera sare bat sortzen da. Eta parte hartzeko aukera, eta ja jentea ez dago, nik gogoratzen naiz, euskara ikasten hasi nintzenean, Bilbon, agertzen zirela batzutan kartel batzuk, gerora jakin nuen okipintzen zituen, Euskaldunen ez dakizen magarren afaria. Nik ez dakizuek ezagutu duzuen hori, edo badakizuen horren barri. Bueno, Xabier Gereño izeneko novelista bat egon zen, idatzi zituena lehendabiziko, edo lehenengotariko novela baltzak, bai? Thrillerrak. Bera euskaldun berria zen, eta idazten zituen novela horiek euskaldun berrientzat. Jenteak eukiteko gauza atraktibo bat irakurtzen zituen novela beltzak. Eta Xabier Gereñok antolatzen zituen erakustazokan, ez orain bek daukagu, baina gari batean erakustazoka zaharra zegoen Bilbon, ez da, han antolatzen zituen euskaldunen afariak. Eta berak jartzen zituen kartel batzu, fotokopia batzuk egiten zituen, eta ipintzen zituen Bilboko kaletatik. Euskaldunen 7. afaria. Eta ipintzen zauen, telefono bat apuntatzeko, eta nien nintzen sekula joan, zen ni gazteegi harrapatu ninduen horrek, edo hasi berriegi euskararekin, baina ikusten dituen. Bestela joango nintzen igual, baina izango nuen nik 14 urte, 15 urte. Eta hilean behin edo, joango ziren batzuk erakustazokara alkarra ezagutzera. Eta hori zen, komunitatea pixka trinkotzeko, alkarra ezagutzeko eta animatzeko modu bat. Eta
nahi dut, aprobetsatu bitu, aukera hola, ezustean etorri zait, gorepatzeko Xabier Gereñoren iniziatiba hori, zenetan indarrauki behar da hori guztiiteko, eta bestetik esateko, orain, orain txortan daukagu adibide bat, gure inguru honetan ez da, baina internetek eman digula bide bat, produktu kulturalak sortzeko, oso merke sortzeko, ez dakit, konsumitzeko esaten nido, ez da izan, baina, bueno, horren parte hartzeko produktu kulturaletan, eta sentitzeko ez gaudela bakarrik. Ez, toki batzuetan igual ez dut beharrezko, baina beste batzuetan oso beharrezkoa da. Bai. Alde horretatik, petatzen dut, ez dut hitz egin sorkuntzaz, ni oso bakarrik bizi naiz, ez dut ekipo bat, egiten dut dana, eta naiz inorekin lotzen, ez? Baina sorkuntza zola orokorrean eta euskaraz, nik uste dut, Eusko Jaurlaritzak, zen Nafar gobernuak ez du egingo, Eusko Jaurlaritzak sortu beharko zituen sorkuntza zehatz batzuk, ezak zintzuk izan daitezken, baina lanpostu batzuk. Nik uste dut esate baterako, egin beharko zela youtuber batzuk izateko eskaintza bat diru publikoarekin. Osa, 4 lanpostu sortu. Euskarazko edukiak youtuberren. Nork egin dezake? Zer daukazu esateko? Eta guk emango dizugu soldata bat. Benetan, uste dut, ezak zergatik ez dugu egiten, benetan. Esate batako dieselaren impuestoarekin, Repsolek aurreztuko dituen milioi hoiekin, egin daitezke, 100.000 lanpostu, egia zen. Baina, egin ditaztela, esate batako, 7 youtuber euskaldun. Benetan, merkatua ez dago. Osea, esan dut, YouTubek ez dizkizu 1.000 euro emango hilabetero euskaraz egiteagatik kanal bat, zen ez duzu jende aski izango. Izan barko zen ditu milioiak, pentsatzen dut, 1.000 euro izateko. Orduan hor, sortu barko dira olako lanpostua. Apuntatu da gelditzen da. Norbaite badauka beste eskaririk Eusko Jaurlaritzarentzako, Nafarroko gobernua edo... Nik nahi dut Euskadi saria. Begira. Begira, nik nahi dut, ez da nire ideia, entzun diot, Jesus, horren ez aitateratzen bere izena. Berriako euskera gudari. Ez, berriako euskera gudari. Irene Arrolatz. Bai, Irene Arrolatzeri entzun nion, lehengo gunean. Euskal Telebistan, berak esaten zuen, kopiatu ingo diot hitzez hitz bere adibidea, baina iruditu zait benetan oso interesgarria zela. Esaten du, ETV-bian, abiatuko gara ETV-bia existitzetik, edo existitu beharretik, horretan ez gara sartuko. Baina ETV-bian arrakasta gehien daukan programa, El Conquista. Hor parte hartzen dute Euskaldun pilo batek, eta ikusten dute Euskaldun pilo batek, bai. Baina beraz berez programa hori, programan dauden Euskaldunek gaztelaniaz egin behar dute, horretara behartzen dituzte, euren artean ere. Orduan, Irenek esaten zuena zan, ez egitu beharko ditzaioakela ETV-biri, zai horretara doazen Euskaldunei aukera eman diezaien, euskaraz egiteko euren artean, edo nahi dutenean, baina normalean, euren artean daudenean egin gute euskaraz, eta euskaldun dagoenean, zerutik pasatuko ziren, baina euskaraz egin dezaten. Eta nola, ez den zuzenean ematen, aspiratziaz emon zati horiek emititzen denean. Eta berak esaten zuen. Programa horrek daukan kostua kontuan hartuta, aspiratzioi jartzea, berak esaten zuen, sos bi ez, sos erdia da. Eta bitu zen bateko oihartzuna izango lukeen, eta zelako irizmena irabaziko lukeen euskerak horrekin. Oso deia nahi dutu zait. Apuntatu ere, Xabi barkatu, baina beste 3 minutu dazkagu agurtu horretik, beraz, eskaria handia eta laburra.
Ez, nik ikasi dut jadanik, ni bueltan nator, nik jaurlaritzari ez inori ez diot eskatuko ezer. Bakarrik esango nuen, konkizena ideia ona dela, baina horretarako EITBek sinistu beharko du bere proiektu batzuek ezin dutela ikusentzunezkoen merkatuaren logikan jarraitu. Ze konkiseko publizitatea gaztelaniaz delako izango da seguruenik ETBek diru gehien irabazten duen diru tartea. Eta igual apustu hori sinistu beharko dute. Eta hori ikusiko dugu egiten duten edo ez. Nik bestela hortik aurrera, nik jadanik badakit zenbatetan Donostian lan egiten nuenean, etengabe pentsatzen nuen, zenbat buruko lan ematen dira niri jendeak abiadura handiko trenaren kilometro terdirengatik. Bai? Hain zuzen ere, zenbat zarata, zenbat kondu eta kilometro terdi zen, gehiago ez. Orduan horrelakoetan ikasi dut jadanik. Hortik aurrera bai iruditzen zait, niretzat eta 3 minutu geratzen direnez, nik eskerrak emango dizkizuet zuei, eta iruditzen zait bereziki txalogarria gai hau mai gainean jartzea. Eta horregatik, dudarik gabe iruditzen zaidalako, benetan ikusgaitasun arazo bat dago hiztun berrien aldetik, baina ikerketa aldetik eta sozializazio aldetik ere, eta gero eta larriagoa eta zailagoa eta txarragoa izango da, eta frustrazio oso handia sortuko dugu. Eta emaitza izango da, nik bide bat jarraitu dut, baina nik sekula ez dut astuko eta beti esaten dut, ni bertsolaritzak salbatu izan espanindu, ni gaur egun nire ikastolako EGB-ko lagunekin topo egiten dudanean, erdiak baino gehiago jadanik ez dute euskaraz egiten. Ez dute euskaraz egiten beraiekin. Eraz eskabiltza ondo, benetan pilak jarri behar ditugu. Eta iruditzen zait gaur egungo gazteak ondo ari direla eta gai direla horretarako. Eta benetan esperantza, badaezpada aprobetxatzen dut, galderak irakurri ditu dalako, eta horrela lotzen dut 2 galdera heldu direlako bukaeran. Nire ustez, Donibanen eta iparraldean nik dakidan leku jakin batzuetan, da mirenek horri buruz gehiago jakingo du noski, baina gogoa badago, militantzia zer den badakite gazteek, ondo jakin ere, agian termino horretan ez dakit igual hori den Miriam Urkiak aipatu nahi zuena azkenengo elkarrizketa batean, bai? Baina zer den badakite, igual da atomizatuago daudela alegin horiek, behar dugun bakarra da ilusioa gogoa eta honelako mailinguruak eta topaketa gehiago gertatzea, sarean gehiago topatzeko eta ekimenak abiarazteko. Ja, patxi. Nire azken hitzak labur baina sakon. Genero ideologia agendan jarri behar dugu. Ados. Besterik ez balin badago, eta konkizene adibide hartuta atzo Arkaizkanok esaten zuen diru faltak sortzaile on egiten gaituela, ze 1.000 eurorekin egiten balin bada ondarragoaken episodio bakoitza, pentsatze genio izan behar dugun, olako lanak egiteko, eta euskarak egiten gaitu beraz sortzaile hobe, eta sorkuntzatik eta hiztun berri, hiztun zar, kategoria edo dena delakoetaz pentsatzeak nik uste egiten gaituela baita ere euskaldun kontzienteago eta beraz eraginkorrago eta sortzaileago. Beraz, eskerrik asko denoi hemen parte hartzeagatik, eskerrik asko antolatu dutenei, eta nik hementxe utziko nuke. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko, musu bana. Eskerrak zuei. Laizzer arte. Venga, agur. Aio.